Nolatan hasi zate proiektu berri honekin? Gora musika. Aspertzen gien eta pentsatu genen. Aspertu ez detuzte. Bada, iduztego euskara behar duela beste bultza bat, eskolan ikusten dugu, pizkat, hor euskara nahiko kolokan, eta musika asko gustatzen zaigu, aurrak eta familia gozatzea ere bai, eta dana gustartuko zue, alegia, ezta? Bai. Euskera, ondo pasatzia, musika eta dana gustartuta, ezta? Bueno, zenba kanta berrikin hasiko da historia hau? Kanta berri asko topatuko ditugu, o kanta sarrak berrituta, o ze topatuko dugu? Baitare, bez? Denetari. Eta besti berria baina prestatzen nahi gara. Bai, Bai, Odei eta Jargirentzat. Izarrako bi haur dira, oso gaixo daude, eta ingo diogu besti polit bat, ea ongi jartzen dire. Seguna, seguru, bultzada bat emango dioela, seguru baiez. Bai, noski. Bai. Nek atxiz lamar. Eta ongi pasatzeko? Bai, eta bueno, lehengo abesteak ere berritzen ari gara, ez da? Modernizatu ditu. Modernizatzen. Vale. Bizko Tomorrowland ez dara? Vale. Ze berrikuntza zatituzu, ze zartuzu, instrumento berrin bat, ahotza berrin bat, edo koreografia berrik, danetikan sartuko zenuten, ez da? Bueno, ahotsa berria sartu dugu. Ahotsa artista bat. Artista bat, hori da. Haizearen ahotsa. Eta erritmo aldetik ere aldatu egin dugu. Bueno, eta orduan, galde bat ingo zuen, nor da Flash? Flash da, alar bakar bat. Gure maskota berria. Vale. Gaina dauka gaixotasun arraro bat. Bai, Bera kromata ez ditu koloreak ikusten. Bai. Nire lagun baten alabak bau gaixotasun hori. Vale. Estatuan gutxi daude, eta orduan jazte dituzte eguzkitako eta aurrekoa. Vale. Bestela itxu geratzen daitezke. Bai.